Kaixo guztioi, bideo honetan hitz egingo dugu Lenzen legeari buruz. Lenzen legeak lagunduko digu indukzio elektromagnetikoan sortzen den korronte induzituaren noranzkoa finkatzen. Gogoratu, eremu magnetiko bat sortzen dugunean, gainazal jakin batean zehar, pasarazten dugunean, horrek sortzen duela fluxu magnetiko bat, eta fluxu magnetiko hori aldakorra denean, aurreko bideoan komentatzen genuen bezala Faradayren legea, horrek sortzen du korronte induzitu bat. Gure eroaletik korronte bat garraiatuko da. Vale? Baina galdera izango zen, korrontaren noranzkoa honelakoa izango da, edo bestelakoa. Eta horretarako Lenzen legea erabiliko dugu. Lenzen legea urrengo esaten digu. Korronte induzituaren noranzkoa, hau da, bere noranzkoa, ura sortu zuen kausaren kontrakoa dela. Vale, zeran ulertuko dugu hori. Hori laburtzeko hau jarri dizuet. Fluxu magnetikoaren aldaketa, goratu delta honek adierazten duela aldaketa, fluxu magnetikoaren aldaketa positiboa bada, gure korronte induzituak sortuko du eremu magnetiko negatibo bat. Eta kontrakoa. Eta joan gara pasuz pasu ikusten zelan lortzen den hau. Azkenean gure helburua da problema jakin batetik ondorioztatzea korrontearen noranzkoa. Eta hau da erabiliko duguna logika hori jarraitzeko. Demagun egora hau daukagula, bale? Gu daukagu hau bezalako espira bat, dagoela eginda material erobale batekin, beraz hortik elektrizitatea garraiatu daiteke. Eta eremu magnetiko bat, berak izten duen azaleratik pasatzen da. Fluxu magnetiko bat definituz. Oso ondo. Guk egin beharko dugun lehenengo gauza da definitzea gure gainazalaren edo gure azaleraren vektore normala ea noranzkoa hau izango duen edo kontrakoa. Eta horrek baldintzatzen du guztia. Vale? Beraz, errezena da esatea noranzkoa izango dela eremu magnetikoaren berdina. Baina hautazkoa da. Vale? Beste noranzkoan jartzen badut, emaitza berdinara helduko naiz, baina beste bide batetik. Baina kasu honetan gustatzen dugu, hau izango dela gure vektore normala, azalera hau definitzen duena. Beraz, lehenik eta behin pentsatuko dugu fluxu magnetikoa positibo edo negatibo izango den. Beraz, gure lehenengo urratsa definitzea fluxu magnetikoa. Goratu dela eremu magnetikoa bider gainazala, jartzen dugu bakoitzaren modulua, eta tita edo teta angelua izango da B vektorea eta S vektoreak sortzen duten angelua. Kasu honetan 0 gradu denez, biak paraleloak direlako, bako zenoteto bat balio du. Beraz, fluxu magnetikoa kasu honetan izango da eremua bider azalera. Eremua da positiboa, azalera da positiboa, beraz, fluxu magnetikoa positiboa da. Noiz da fluxu magnetiko positiboa? Ikusten dugunez, S eta B paraleloak direnean, fluxu magnetikoa beti positiboa izango da. Bigarren duda, bale? Lehenik eta behin definitzen dugu fluxua. Eta esaten digute B handituko dela, beraz, geroz eta eremu lerro gehiago egongo direla. Eta gu pentsatu beharko dugu horrekin ea gure fluxu magnetikoa handituko edo txikituko den. Vale, nola fluxu magnetikoa den eremu magnetikoa bidera salera eta biak positiboa diren, ni eremu magnetikoa handitzen badut, horrek esan nahi duela, begiratu hemen daude, bederatzi eremu lerro. Eremu handituko bagenu, imaginatu bederatzi izan beharrean, 30 lerro agertuko zirela. Vale, orduan fluxu magnetikoa handiago izango zen. Hau, handitzen bada, bien arteko biderkadura handiago izango da. Beraz, eremu magnetikoa handitzen denean, kasu honetan, fluxu magnetikoa handitu egiten da. Beraz, bi kasu hauetatik hemen gaude. Fluxu magnetikoa handiagotzen da. Eta zuzenean, fluxu magnetikoa handiagotzen denean, gu jakin dezakegu sortuko den eremu magnetiko induzitua, eta orain hitz egingo dugu horri buruz, negatibo izango dela. Bale, hau azkenean da Lenzen legeak esaten diguna, beraz, hori onderastatzen dugu. Beitu. Gure B induzitua negatibo izan behar du. Zer den du negatiboa izango dela? Bueno, gu karratu hau begiratzen badugu goitik, usan dugu normala, positibo izango dela gauruntz, ezta? Goratu dela vektore bat pantailaren kanpoalderantza irtetzen dela. Eta B eremu magnetikoa, hasierako eremu magnetikoa, berdin, norabide berdina dauka. Bale, gu ondorioztatzen badugu negatibo izango dela eremu induzitua, orduan berantz joango da. Hau izango bazen positiboa, hau berantz joan beharrean gora joango zen. Goratuko dugu dela B induzitua. Zer da B induzitua? Goratu behar dugu eremu elektriko fluxu magnetikoa aldatzen badiogu, sortuko da korronte induzitu bat, baina korronteek sortzen dute beste eremu bat. Goratzen baduzu horreko gaian, eremu magnetikoan, pasatzen denean, eroale batetik korrontea, beringuruan eremu magnetiko bat sortuko du. Eta nola eremu magnetiko hori gudakigu izango dela, berantzkoa, negatiboa,
Goratzen bauzu eskuineko arauaren eskuineko eskuaren arauarekin, beitu, eremua orrialdearen edo pantailaren kanpoara alderantza badoa, orduan intentsitatearen edo korrontearen noranzkoa izango da erlojuaren noranzkoaren kontrakoa. Aldiz, eremua barrurantza badoa, pantailaren barrura alderantza badoa, orduan intentsitatea edo korronte elektrikoaren noranzkoa izango da erlojuaren noranzkoaren berdina. Kasu honetan, gu ondorioztatu dugu, eremu induzitua kasu honetakoa izango dela. Beraz, hau sortzeko korronte induzitua hau bezalakoa izan behar du. Beraz, gu ondorioztatzen dugu honegatik, gure korronte induzitua horrelako zerbait egin behar duela, bai? Azkenean, honelako zerbait egingo duela, honelako izango dela, I induzitua, hau da, erantzuteko esaten dugu dela, erlojuaren noranzkoaren berdina. Eta prozedimentua errepikatzen dut. Fluxu magnetikoa, positiboa da. Beraz, eremu handitzerakoan, fluxua egingo dena da geroz eta positiboagoa. Hau da, handitu egiten da. Handitzen bada, sortuko den B induzitua, zergaitik sortzen da B induzitua? Nola hau aldatzen den, agertuko da intentsitate bat, eta intentsitate horrek sortuko du B induzitua. Baina gu zuzenean dakiguna da, hau. Eta hau dakigunean, ondorioztatu dezakegu, hau. Zer erabiltzen? Eskuineko eskuaren araua. Eremu magnetiko induzitua txikiago 0 bada, ondorioztatzen dugu, intentsitate induzitua, korronte induzituaren noranzkoa, izango dela erlojuaren noranzkoaren berdina. Egingo dugu bigarren kasua, ea horrekin argiago geratzen zaizuen. Bigarren kasuan, izango dugu egoera berdina, baina orain eremua denborarekin txikituko da. Eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den intentsitatearekin edo korrontearen noranzkoarekin. Gomendatzen dizuet zuek saiatzea egiten eta ondorioztatzea ea intentsitatea erlojuaren noranzkoan edo erlojuaren noranzkoaren kontra egingo duen. Hemetik hasten gara berriz ere, fluxu magnetikoa izango da eremu magnetikoa bider gainazala, hau da moduloak biderko zinu teta angelua, nola egoera berdina den hau berriz ere izango da 0 berazko zinua bat, beraz berriz ere hasierako egoeran gu daukagu fluxu magnetiko positiboa. Baina orain eremua txikituko da, ea nolako intentsitatea aterako zaizuen zuei. Bueno, horrelako zerbait atera bat zaizue. Nola hau positiboa den eremu magnetikoa, bai? Hau, hemen bederatzi eremu lerro. Txikitzen bada, imaginatu, bederatzizetik 3 izatera pasatzen dela. Beraz, fluxu magnetikoa txikiagotu da. Nola eremua txikitzen den, fluxu magnetikoa txikiagotzen da. Hau da, beraldaketa negatiboa izango da. Nola txikitzen den, kasunetan gaude, beraz, sortuko den eremu magnetiko induzitua izango da positiboa. Eta goratu positiboa esan dugula izango dela vektore bat kanpora alderantza irtetzen dena, aurreko irudi berdinarekin. Beraz, kanpora irtetzen bada, gu eskuineko legiarekin jakin dezakegu korrontearen noranzkoa hau bezalako izango dela, erlojuaren noranzkoaren kontra. Beraz, esandakoa. Izatez, aldaketa honek sortzen du intentsitate bat, eta intentsitate horrek sortzen du eremu magnetiko bat. Gu dakiguna da, hau txikitzen bada, hau positibo izan behar dela. Eta positibo hori lortzeko, erditik agertu bazaigula korronte bat zeinaren noranzkoa hau bezalakoa den. Eta hau da, Lenzen legea, eta erabiltzen dugu jakiteko korrontearen noranzkoa.